Kaixo, gaur ikasiko dugu Moodle gunen, hezkuntzako Moodleen, helbide honetan, ikastaro bat nola egin edo, oinarrizko jakintza batzuk. Lehenik, sartu egin beharko gara, sartu. Barruan gaudela, hasieran agertzen zaizkigu hemen aurrean, matrikulatuta gauden ikastaro guztiak. Hemen hainbat gauza daude, hasiera, egutegia, edukiko ditugun egin beharren egutegia daukagu hemen fitxategi pribatuak, guk nahi izan ezkero hemen eduki ditzakegu, igo ditzakegu fitxategiak eta eduki gure fitxategiak, eta hemen importantea da, dauzkagula matrikulatuta gauden ikastaroen zerrenda. Beste kontu bat importantea, gure profila. Hemen daukagu gure profila eta hemendik alda genezazke gure datuak. Hemen ikusten duzue, editatu profila, nahi badugu pasahitza aldatu edo hizkuntza lehenetsia aldatu. Nik pentsatu nire datu batzuk aldatu nahi ditudala. Hemen ditut nire datuak, helbide elektronikoa, izena-bizenak, helbide elektronikoa. Hemen nire aurkezpentxo bat, testutxo bat idatzi dezaket, lanean nun ari naizen, zer ematen dudan, ze lekutan egon naizen, eta bar. Hemen nire irudia igotzeko aukera daukat. Igo dezaket nire argazki bat, edo paisaia bat, artxibo bat nire ordenadorean daukadana, aukeratu dezaket, eta igo. Eta hemen, beste eremu batzuk, eukiko dut, zein ikastetxetan nagoen, aukeratzeko daukat hemen, eta nire nan zenbakia jartzeko. Eguneratu badut, emango nioke, eguneratu profila. Egingo dut gauza bat. Pantalla argazki bat aterako diot, editatu dudan. Profilari. Eta hau gordeko dut, gero igotzeko. Gorde emango diot, listo. Noa aginte panelera, eta hemen nago, ja nire ikastaroetan. Sartuko naiz, nire ikastaro batean. Ikastaroaren barruan, konturatu ateratzen zaizkidala ikur ezberdinak. Zer da bakoitza? Hau, lehenengo daude izenburuak, kokatzeko, egituratzeko. Hau da fitxa bat, hemen testo bat eukiko dugu. Hau, galdeketa bat izango da. Eta hemen daukat ataza. Ikusten duzue, ikur ezberdina daukatela. Atazan beti egongo da zerbait entregatzeko. Zerbait aurkeztu beharko dugu. Hemen, ikusten duzue, dela galdeketa bat eta hemen eduki bat. Jartzen digu testuan zer den bakoitza. Baina bereizteko dauzkate ikur ezberdinak. Foroak. Nik ikastaroan zalantzak balin badauzkat, foroan jarri beharko nituzke nire kezka horiek. Eta tutorizatzen duen irakasleak erantzungo dit. Nola egiten dut hori? Hemen izenburua jarri eta testua. Hemen jarri nezake beste dozein gogoeta ere. Bidali emango diot. Eta hemen azpian agertuko zait nire gaia. Nire zalantza. Galdera honi, edo beste kide baten galderari erantzun nahiko banio, erantzun emango nioke, eta hemen, erantzuko nuke. Listo. Eta hemen sortu da
kezka honen inguruko, galdera honen inguruko, ari bat sortuko da, eta partaideak hemen erantzuten joan daitezke, gai honi, zalantza honi. Importantea da Moodleen mugitzeko, hemen daukazue, hau oso garrantzitsua da. Non kokatuta nagoen, ikusten duzue, zalantzetan kokatuta nagoela. Non foroan, eta ikastaroa da hau. Ikastarora itzultzeko honi emango diot. Hemen hauela, pentsa lehenengo ataza egin nahi duala, irakurritut kontu guzti hauek, hemen agertzen zaizkit kalifikatuta egongo balitz, hauek dira ebaluazio irizpideak, baina gehituko nik nahi badut ataza hau egin, bidali behar diot irakasleari eskatzen didana. Beraz, gehitu bidalketa. Gehitu bidalketan, ateratzen zait hau, pentsa nik hemen nahi dudala zerbaiten URL-a edo helbidea jarri. Hemen jarriko nuke. Eta irakasleari iritsiko zaio helbidea. Pentsatu geniali batena edo webgune baten helbidea jarri nahi duela. Hemen jarriko nuke. Pentsatu nahi dudala artxibo bat entregatu. Hau arrastratuta ere egin daiteke, baina nik egingo dut igo nire ordenadoretik. Igo fitxategia, aukeratuko dut, eta igo fitxategia hau. Eta listo, hemen daukat. Ja, ataza egin dudanez, gorde aldaketak, eta ja, entregatu dut. Kalifikatzeko bidalia dago, baina ez dago kalifikatuta. Nahi izango banu berregin, gogoratu bana zerbait txartu egin dudala, editatu bidalketa, hemen daukat, aukera, ezabatu, eta beste bat bidaltzeko. Gorde aldaketak emango dizkiot. Bueno, besterik ez. Moodleen ikastaroa aurrera eramateko minimo horiekin hasi zaitezkete lanean. Agur.